egin dezagun otoituz. Entzun jauna bihotzonez gure eskariak, eta sendotu higen artetik biztuaren zure semianak egitzenean. Jose Francisco gure semianak biztuko den itxaropena ere gugan sendoagoa izan dadin. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta gero bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Juan apostoluaren epistolatik. Zenide maiteo, begiran zenbaterainoko maitasuna agertu dugun aitak. Jangoikoaren seme izena daramagu baita izana ere. Ona zergatik munduak ez gaituen ezagutzen, jainkoa ere ezagutu ez duelako. Zenide maiteo, orain jangoikoaren seme gara. Gero izango gerana oraindik ez da agera. Badakigu, jauna agertzen denean, haren antzeko izango gerala. Den bezalakoa ikusiko baitugu. Jauna bezala. Ez gara zure jauna. Jauna zuekin Jesukristoren ebangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, Jesusek honela esan zien bere ikasleei. Zaudete erne, gerrikoa gerrian eta kreixeioak piztuta, nagusia estadetatik noiz etorriko zai dauden morroiak bezala. Etorri eta atea jotzen duenerako ireki ezaguten. Zorionekoak nagusiak etortzean erne harkitzen dituen urdileak. Egia diozuet, bere gerrikoa semia jantzi eta mailan eseriraziko ditu, eta bera hasiko zaie sartzen. Zorionekoak nagusiak horrela harkitzen dituen morroiak, naiz gaberdian, naiz goizaldean etorri. Badakizue, etxe nagusiak baleki, gabeko zein ordutan etorriko den lapurra, ez duke etxea zulatzen utziko, zuek ere prest egon zaitezte, uste ez duzuen ordutan, etorriko baita gizonaren semean. Jaunak esana. Jesusen erakutsietan zenbait aldiz agertzen zaigu erne egoteko gomendioa. Erne egon behar daukagula, adi. Eta batez ere hor, bi etorrera kontutan hartuta. Ordua eta eguna ez dazkigunak. Lehenengoa da, bakoitzari aiatuko zaigun heriotzako une hura. Eta bestea da, Jesusen bigarren etorrera. Ez dakigu noiz izango da eta oso garbi ere ez nola. Baina berak esan digu eta horregatik sinesten dugu bigarren aldiz etorriko dela. Eta nahi du erne bizi daitezela. Halako teologian tentsio eskatologikoa deitzen zaio errealitate horri. Hau da, gogoan edukitzea
ez daudela mundu hontan betiko, baizik eta ez dugula ahaztu behar gure helburua, gure helmuga ez dagoela mundu honetan. Eta hori Jesusek ez digu esan, gu ikaratu gaitezen, ez digu ikararik sentiarazi nahi, ez du guk halako bildurrik, ez da estuasunik, ez da halako sentimendurik izatea nahi. Hori izan nahi balu, Jesusek ez zuen kontatuko, ez atzaienaren parabolarik, ez senegalduarenik, ez da holakorik ezer. Azken finean, berak ulertarazten nahi izan diren gauzarik printzipalena izan baita jangoikoa errukitsua dela, jangoikoa maitakorra dela, jangoikoak maite gaituela gure aita gertukoa balitz bezala eta hala dela gainera, edo gure hartzai ona bere argi bakoitza ezagutu eta maite duena bezala. Hori da gauz bat, Jesusek garbi utzi nahi izan direna gure bihotzean pakea, lasaitasuna, patxada eduki dezagun. Eta jangoikoaren pentsatzeak gugan konfiantza, maitasuna sorrarazi ditzan, eta ez bildurra, ikara, estuasuna. Hoxe da gauz bat, kristautasunean argi eta garbi utzi nahi izan direna Jesusek. Baina, ahaztu gabe, erne egon beharra daukagula. Eta nahi du Jesusek erne egotea bi arrazoiengatik. Lehenengoa, bere borondatea delako, denok salba gaitezela. Denok zeruan elkar gaitezela. Hoxe da Jesusen borondatea, bere bihotzean duen irrika. Eta bestetik ere nahi du erne egotea, guretzako mesedegarria delako. Jesusek erakutsi digun legea, Jesusek seinalatu digun bidea, gizakiarentzako da ona, mesedegarria, bai pertsonaki eta bai sozialki ere. Gaurkoan, hemen elkartu gara, Jose Francisco Patxi despeditzera. Jangoikoari bere animaren alde erregutzera, bere jaiotarrian, deitzan, berak txikitandik jaso izan du Jesus Kristoren fedea, gure herrietan eta gure basagunetan ohitura eta tradizioa izan dudan bezala, eta Urrusti Bitxon ere hala izan zen. Jesusen fedea, evangelioan berak erakutsitakoa txikitandik bihotzean hartu, eta hoxe da gaurkoan eskatzen dioguna jangoikoari. Berak mundu hontan fedearen bidez ezagutu duen guzti hori orain begi bistan izan bezala. Fedearen bidez ezagutu duen jangoikoa begiz begi ikusteko aukera izan bezala. Fedearen bidez ezagutu duen jangoikoaren errukia berak imaginatutako baino askoz ere handiagoa dela ikusteko aukera izan bezala. Horregatik eskatzen dugu jangoikoari, Patxi gure senideak goiko zeruan har bezala, handik berak gure arte egin dezan.
Begi honez, begira jauna gure eskaintza da hori. Jose Francisco zure zerbitzariak zure erregulan salbari, bere maitasun misterioa bat egiten genituen zure semearekin, errege bizitaitan, gizaldi eta gizaldi. Amen. Francisco gure kasantorekin, Francisco gure atzerekin,
eta bizitza guztiekin batera. Gogoan izan baina bizitzetara baina duen eskidea. San Francisco eta gure egitatu guzia, ganetzatu zeure aurpegaren amik. Erdi izakizkeko arren, guztienetiko bizitza ezin bezala. Hoiparen hau Maria doa zarekin, berezena Jose Santuarekin, apostolu Santuekin, Sanmirekin eta bezan guztietan zuen zuri zaten Santuekin, ekipan pemoa ezkaitzan, Jesucristo zure zemearen bitartez.
familiaren izenean eta parrokiaren izenean eskerrik asko gaur honean bezalaten guztioi familiari, gure samina gutan laguntzera, gure segideari azken agurra egitera eta jakoikoari haren animaren alde erregutzera. Ohitura dugu bezala datorren igandean ere hamaiketako bezetan bereziki gogoan hartuko dugu Jose Frantzisko gure segidea. Eta orain bukatu aurretik azken erresponsoa egin dezagun. Egizu jauna, Jose Frantzisko zure zerbitzaria salbarian argi eta pakeren bizilekura. Beraren alde ospatu bai dugu Pasko sakramentua Jesucristo gure jaunaren bitartez. Eta oartiki bat, bihar ere entierro izango dugu txikiko gairailan. Eta beraz, bihar baita ere atxaldeko bostetan izango da biharko hiletan izkizuna. Jauna zuekin, Erika zaintzatela jaiko guztiak duna gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazten jaunaren